Euskaraldia bertan da. Hola a tots i benvinguts a Euskaraldia bizi prest, no? Bueno, gaur ikusi duzue, katalanez, katalan oso da daukat, barkatu, katalan guztiei, barkatu. Bueno, gaur asteartea, eta badakizu ez dagoela bakarrik, nere beste lagun bila, nere belarri prest baitatu eta daukadala hemen. Hemen dago. Pablo, kaixo, zer moduz? Kaixo, Mikel, oso ongi. Zer moduz bukatu zenuen astelena? Una astelena muy astelena, pues como todos los lunes, o sea, sobreviviendo. Garfield bezalakoa zara? Quitando que la lasaña no me entusiasma, somos iguales. Bai. Garfieldi buruz hitz egin dut, eta gaur atzo agurrei buruz hitz egin genuen, eta gaur animaliei buruz hitz egingo dugu. Oianetik badoaz animaliak. Bueno, kaixo ere kantak. Pablo, kontaidazu, zu animaliren bat daukazu etxean, ez? Sí, tengo. Bueno, más que un animal es casi una hermana ya, porque llevamos juntos 17 años, o sea que imagínate. Ze polita, eta, bueno, aurkeztu iguzu, ez? Nor da? A ver si quiere, porque es un poco tímida, pero yo creo que se va a animar. A ver. Ai, a ver, esan dut, kakazarra, pote, berriro. Oi, ze polita, nola ditzen da? Kaixo. Nola ditzen da? Pues se llama Perla. Oi, Perla, ze polita. Zenbat urte? Hogeita no. Hogei? Ama. Amazazpi urte ditu. Amazazpi. Hori katuen urtea. Gure urtea? Gure urtea? Laurogei. Laurogei? Esa derderaz. No. Hay laurogeita mar. ¿Laurogeita mar? Creo que sí. ¿Esa derderaz? A ver, cambia los apuntes, pero creo que lo estoy diciendo bien, ¿eh? Esateko erderaz, Pablo. Sí, 80. Laurogei urte ¿Qué dices? Eseu. Di ere badaukat animali bat etxean. Bueno, animali asko dauzkat etxean. Eta zurekin jolastu nahi dut, Pablo. Ea, dakizkizun animali hauen izena. Lehendabizikoarekin hasiko naiz. Katxan! Otsoa. Bueno, Urrengoa. Loroa. Bai, gainera loroa uste dut hitz egiten duela, ez dakit funtzionatzen duen, probatuko dut. Ez dabil, pilak agortuta dazta. Fuera! Urrengoa. Zer animalia? Bueno, Obelix, joder. Obelix, bai. Bueno, hau atera dut, hemendik zerbait plazaratu nahi dudalako, Asterix falta zait, besedez, norbaitek Asterix baldin badauka, bidal dezala e-mail bat, Festaro Televisión esan dut, baina da, ez du balio, da e-maila. Bueno, eskerrak. Festaro Televisión abildua, Gmail edo Gmail, nahi duzuen bezala, .com. Besedez, norbaitek Asterix baldin badauka, pasatzea, eskerrik asko. Hau ez dut botako zeren asko maite dut. Zuk katua esan duzu daukazula, eta ni badaukat hemen, asko pisatzen du, Mikel Sagutxo! Nor naiz! Bai, Mikel Sagutxoa. Bueno, Mikel Sagutxoa. Bai, hau ere ez dut botako zeren oso antia da, eta... Bueno, eta zure animalirik gustokoena zein da, Pablo?
Zein gustatzen zaizu? Ze animali gustatzen zaizu? Begira, hemen jarriko dut. Pues, lógicamente, si no digo los gatos, esta me come, entonces... Bueno, baina katuak enduta. Bueno, Beste bat. se sobre... Beste bat. Txakurrak ere bai... Txakurrak. Lehoiak ere bai... Lehoiak? Uste dut lehoia badaukadala. Begira! Ah! Lehoi txuria. Edo, gisa joa badauka horpegia. Fin. Eta, bueno, nire... Esan? Viene de la peluquería, ¿no? Aquel. Bai, permanentea egin du. Permanentea esan daiteke euskeraz edo ez. Errealizaziotik esteazten didate ez. Venga, 5 zentimo. Nire animalirik gustokoen da txoria da. Ni txikian ditzenean txori bat izan duen, eta gero hil egin zen. Eta zein da gustatzen ez zaizun animalia. Ikusten duzula eta esaten duzula. Ai, zer azka. Zein da, Pablo, ez zaizu da gustatzen. Ah! Bichos en general. Vale, labezomorroak eta gauza. Arañas, Vale. escarabajos, cucarachas... Neri sugeak ez zaizkit gustatzen. Y los peces, no te creas tú que me hacen mucha gracia. Arrainak ez. Arraintxo txiki bat baldin bada, arrain txiki bat. Son muy aburridos. Gaur animaliei buruz hitz egin dugu, ze politak diren animaliak, Bai, ez, Miki, bai! Bueno, eta ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzu, Pablo? Ah, sí. Ez, liburuarekin joango naiz, gainera oso erlazionatuta dago nire liburua, gaur niri tokatzen zait, liburua hitz egiten ari garenarekin. Urtegi Jauna liburua gomendatzen dizuet. Pamiela argitaletxeak eta Aingeru Epaltzak egindako liburua. Liburua oso erresa da, gainera, hori, baditu barrazkitxo batzuk, hori ikusten dira barrazkiak, ez? Eta Mikeltxo atxekabeturik, begira Mikeltxo atxekabeturik dago, Mendialdeko udaleku batera joan behar du 2 aste pasatzera. Ibai lagun bakarrarekin batean. Hasiera batean egonaldi aspergarri eta desatsegina ematen duena ordea sekulako abentura bihurtuko da. Badalen eta batez ere Teodoro ezagutzen dituenean. Ze misterio gordetzen du ezkerretako urtegiak? Ai, egingo dut Gloria Serra bezala. Ze misterio gordetzen ditu ezkerretako urtegiak? Bero, jakin nahi baldin baduzuet, Urtegi Jauna, gainera oso erresa da irakurtzeko. Gaurkoz joan zaigu asteartea, ja bukatu dugu. Bihar asteazkena, gehiago eta hobeto, eta badakizue. Euskaraz bizi, euskaraz pentsa eta euskaraz hitz egin, edo saiatu, behinik behin. Agur, bihar arte! Agur, bihar arte!